programa kajatuko dutela. Guazen orain egitea. Hartuko dugu ondoko hau eta programa egu bak isa ardatzean mugitzeko enkajatu arte ondoko piramidearekin. Eta berdina pieza honekin zango diogu isa ardatzean mugitzeko ondo itzatzita geratu arte. Jazta. Hau da, demostrazio bat ikusteko nola kuboaren azalera eta hiru piramidearena berdina den. Nahi izan ezkeo, hartuko genituzke hemengo piramideak eta justu ondoko piramidearen gainean jarri. Mostrazio.
Kaixo, egingo du orain Blender programarekin hemen geometriako demostrazio bat. Nola hiru triangeluk volumen berdina daukaten kubo batena. Beraien formulak antzeko izanik, triangeluena zati hiru izan da. Orduan nola abituko gea? Hemen daukagu hiru dimentsiotan lan egiteko Blender software libreko programa oso potentea eta momentu oro hobetzen ari dena. Komunitateak sortua, komunitatearentzat, edonorentzat, edozein sistema eragiletan, eta guk nola ez, sistema librearekin jarraitu software librearekin, Linuxeko Ubuntun ari gea lanean. Orduan, demostratuko deu kubo honetan hiru piramide berdin daudela hemen barruan. Goazen ba aurrea. Jarraian, kubo bea egin deuna da hiru aldiz bikoiztu eta bakoitzan gero kuboa osatuko duten hiru piramide antzeko baina ezberdin egingo ditugu. Antzekoak dira, baina egongo dira leku desberdinean eta modu desberdinean gero hirurak hiru dimentsioko puzzle bat bezala, kuboa osatzeko. Orduan jongo naizena da mozten soberan dauden bakoitzaren zatiak. Bueno, orduan goazen gauzak argitzea. Hemen kuboan hiru piramide berdin egoteko baldintza batzuk errepikatu behar dira. Hiru piramideak berdinak izango dira, baina kokalekua edo posizioa biratuta izango dute hirurak kuboa konposatu dezaten. Baina hiru piramideak neurri berdinakoak dira, plano berdinak dazkate eta beraien arteko harremanak ere bai. Orduan, daukate karratuaren alde oso bat, azalera oso bat, aurpegi oso bat, eta ertzetikan ertz oso bat, aldea neurtuko duen neurrikoa. Hurrengo piramideak edukiko ditu baldintza berdinak, neurri berdinak, baina posizioz aldatuta eta hirugarrenak ere. Planoa dala aurpegia, kuboaren aurpegia izango litzakena, eta gero aurpegi horren alde bat. Zer egingo dugu orain? Piramideak osatu. Horretarako hartuko ditugu erpinak, adibidez, erpin hau honekin elkartuz, erpin hau honekin elkartuz, eta hau honekin elkartuz. Holako piramidea errepikatuko da hemen, hemen eta hirugarrengoan. Eta hirurak bata bestearen gainean jartzen ditugunean, osatuko dugu piramidea. Osatuko dugu kuboa. Listo, baina hiru piramideak bata beste ondoan daude, egingo dioguna da bistak eman, ja automatikoki programak zehazteko ongi eginda daudela. Orduan ematen diogu aurreko bista eta ditugu kuboa osotasunean eta hiru triangeluak bata bestearen ondoan. Ematen badiogu aldameneko bista bat, bai ikuste dugu neurriak berdinak direla. Biratzen badeu programa, bestaldetikan ere, ikuste dugu enkajatuko dutela. Goazen orain egitea. Hartuko dugu ondoko hau eta esango diogu bakarrik isa ardatzean
mugitzeko enkajatu arte ondoko piramidearekin. Eta berdina pieza honekin izango diogu isardatzean mugitzeko ondo itzatzita geratu arte. Jazta. Hau da, demostrazio bat ikusteko nola kuboaren azalera eta hiru piramidearena berdina den. Nahi izan ezkeo, hartuko genituzke hemengo piramideak eta justu ondoko piramidearen gainean jarri. Ikusi ezkeo fallo txiki bat dagoela, egin daiteke zehaztu pixkat. Voila!